Zatoz, Antxon Telleria Gabon. Nire alkandora bai behintzat, dantzan hasiko da bakarrik. Ondo, udatiar zatoz alare, marakatxu batzu falta, Bai. zure berakatz zopie jateko gogoz nau. Bai, Ez dakiz ez Gorputzak eskat... Bai, bueno, iraila ondo. Nirea beti sartzen da ondo egia zan. Berakatz zopa. Berakatz zopa oso nahi txezu, zukalderi oso nazela. Bai, ekarriko dizut berriz, Bai, taper baten, ekarri osten, eta oso na. Baita, gure publikoari ere! Bai, gaur! Ez dut ekarri, baina urrengorako ekarriko dut horrela lapiko handi bat eta egingo dugu. Baina bizkotxue berea da. Baita ere. Hori be, bai. Denetik, zukaldea. Ondo, bizkotxu publikoaren txat, ez dakit lehiak idintzazu zer geratu dan. Ikustagun, datozela gure lehiakideak bezedez. Urtzi barreka dator, urtzi jandu zeo zer. Vale. Zango da. Oso ondo, urtzite iban irribarretxu, bizkotxua janda. Bai, ondo. Zati bat. Ondo, zati bat, sorpresa gabe, bizkotxua? Sorpresa gabe. Oso ondo, urtzite iban €100, veteranuen leku hartuta miluzen, 3. saioa, aspaldiko lagunak, esan dugu, urtzi irakasle? Bai. Ikasleek zer diote? Bueno, guk miluza ikusten dugu klasean. Euskara ikasteko, ni euskara irakasen naiz euskaltegian, Urumea euskaltegian, Donostian, eta... Eta horra arizara, begira, ni. Bai, hoi da. Ikasi. Hoi da. Ikasi, hemendik. Asko ikasten bazue, honea etortzeko gaitasuna izango duzue. Oso ondo. Iban abokatua? Bai. Eta, eskuartien zer? Gauza potoluek edo Bai, ondo zabiltz? ez. Ondo zabiltz? Bai, lan zuzen bideari ematen diogu gehien bat, eta... Bueno. Gauza Ba, kontuz, Ja, soldata igoera emate do. Ojo, bat deitu lasai. Zango dugu elkarren berri. Bikoton gietorri? Eskerrik asko. Jon eta Oier, bigarren ez gurean, dagoeneko ja diru apur bate irabazita, zuek ere beste €200. Ez dakitzea asmo duzuen diruarekin, ez duzu argitu orain arte? Nik ez daukat asmorik. Ez daukazu asmorik? Ez. Irabazi eta bota dirua. Eta listo, eta bai. Gehiago da esperientzia. Hori da. Ideaz gozatu eta hori guztia. Jon, ikerlari zaitugu, bide batez? Hori da. Zertan? Fisika esango dugu. Esango dugu, Bai, baina gezurra da. tarteko zeozer materialen zientzia hor gabiltza. Ari da horrela esaten, jakinda ez dago gaula ideiarik ere, orduan. Niri esplikatzeko moduan, ez da? Da fisika pixka bat, bai. Oso ondo. Oier, zu? Ni Bateri jolea? Apurbet, bai. Posiblea da, nire, bai. Bai, Erronka bat egingo dugu? Venga. Ahí ba, Buah, segulakoa. Hori da, sekulakoa! Saioan aurrera egin ezkero, kontuz, Ia da? Ikusiko gara, ikusiko. Iago? Ez, bai, hori bakarritak izu egiten? Bueno, ze beste zer. Oier, erantzune? Bale, hori bai. Mutileko ongetorri, Azte maila. Haino eta utxu moduz? Ondo. Ondo, hasia urtik ja bamutute miluzera tortziraz, Ez, ondo. Ikusi dute orain arteko aurkezpen sorta hau eta... Haino, non dizatoz? Ni Balmaseatik. Eta, utxu bezu? Gerniketik. Oso ondo, lehen hizkuntza ikasita orain ikasketa berriz eta Leinoa. Zer ikasten zu, orain? Nik ikasiko Euskal Filo. Euskal Filologia ikasteko helburuz, eta utxu bezuk? Nik aurre hezkuntza. Aurre hezkuntza, ondo? Batetik bestera zabiltzia saltoka? Bai. Plan asko, egite dituzuela elkarrekin eta bidaiatzeko asmuek etorre danak, entzun dugu. Horretarako dirutxu ondo etorko da, ezta? Horretarako da Sagardotegirako. Oso ondo. Ideiak argi. Ondo, berakatz zopinik, bai ezuk tortili makailuna. Nahi. Oso ondo, idei argi du neskak gustatzen zaizkigu program honetan. Ongi etorri, bikote? Eskerrik asko. Hemen plan guztiak egiteko adina dirua daukagu, Erne, zakuan, jokoan gaur, 24.000 eta 50.000 euro! Upa! Eta berakatz zopa nori, Amurrio beraztegi eta leitzako gure lagunko harriari beho daizuela! Zondo! Jende jatorra! Ze ona! Ze publikona! Pizten gara gaube, publikonarekin. Arrasto, lehenengo arrastoak datoz, eta ze kontzeptu. Eskutatzen dugun. Bale, lehenengo taula, prest? Urtzi ban? Lehenengo arrastoak dio. Etxean zein hoteletan daude? Logelak. Jon eta Oier? Toaiak. Haino bat usue? Oeak. Berantzunako zonak, baina ez dira guk behar ditugunak. Luxua da bat zuretzat izatea. Edo komuna. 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 Jon Oier? Dutxa. Haino usue?
Bainera. Banatutako pisu asko, ikusten duzu, Urtzik arrazoi, norbere komuna izatea. Oza derra hori. Besteak asetzea gustatzen zaio, dio hirugarren arrastoak. Mayordomoa. Jon Oier, Sukaldaria. sukaldaria? Bai! Hori bai! Iban, elitista goiarrea, Bai. mayordomoa. Hoteletan mayordomoak, bueno, onenetan izango dira, akaso? Ni joaten naizenetara. Bai, Hori da, ondo. abokatuan ora joaten gara. Hori ba. Ondo. Zakua irabazita mayordomo bat etxean, Ez da txarra, William, Mercedes. 80 puntu zuentzat, ondo. Jon Oier, hasi gara, markagailua betatzen oso ondo, eta bigarren tabula beste duk abierazita, lehenengo arrasto hau. Ondo zaindu edo alde egingo du. Txori bat. Haino hausue, Txakurre. Urtziban. Laguntasuna. Ze poetiko danok. Jon Oier, onartzen ezpada, ez du balio. Seme alabak. Oso ondo. Haino bat hausue. Dirue. Dirue. Bai! Oso ondo! Epa! Laurogeita hamar puntu, haino hausu ez zuentzat. Eta dotore, Jon, seme alabak onartu. Ondo. Eta gero zaindu, zela alde egiten dut eta. Haino bat hausue bombilla biztuta, ze ondo? Bai, oso ondo. Bale, behirugarren tabla bezabek abiarazti, eta lehenengo arrastoak dio, ukitu dezakezu, kontatu nekez. Area. Area. Urtzite Iban. Gatza. Jon eta Oier, Ura. bigarren arrastoak dio, noiz behinka garbitzea komeni da. Kia bikote? Arrosa garbitzu da, no? Arrosa? Urtzite Iban, Hautsa. Jon Oier, Ulea. Ilea. Hori bai! Opa! Oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Ba, puntu gehiago, Jon eta Oierrentzat. Denera 170 ere pilatu dituzu eta bejonda izuela, oso ondo. Noizbehinka zehaztu egingo dut. Noizbehinka garbitzea ez. Garbitzu, mesedez. Bai, Ilea. bai. Zanean egin zen betxatzen Mesedez. kontatu nekez, bueno, batzuek, ja, bat, bi eta hiru, eta animo. Bueno, imintzioka orain, Urtziban, hile dotorea gauzue biok, bide batez. Bejonda izuela, txalo bero bat euren dugu. Bagoitzak bere estiloan. Ba, hileak ere dantzan jarriko ditugu jarraian imintzioka, ba, gizu hiru kontzeptu adierazi beharko dituzuela, adierazi beharko dizkiozue. Jon, Oier beste bikoteari, beraz, bagoitzak. Har dezala bere lekua gogoan ondo izan puntuak denentzako pilatuko ditugula hemen. Apazuek? Beraz, ia ba, ze emaitza ematen duen elkarlanak. Debora! Pentsatu ondo. Eta hasi orain. Karramarroa. Buah, zora. Ze ona. Gurutzea. Erlojue. Erruleta. Oso ondo Iban. Mailua, kolpeka. Erlojulari. Ez. Hegazkina. Helikopteroa. Ez da ere, ondo ari da, Wow. Oso ondo. Ira. Zer dari? Gurutze bat. Joder, gurpil bat. Bai, zertan ari da? Errota bat. Oso ondo. Wow. Irakaslea. Mesea. Ikaslea. Bale, bero, bai? Umea eta irakaslea. Umea eta? Eta, Gurasoa. beste zein da? Irakaslea. Zer egiten Zertan dari? ari da? Erakusten, irakaslea. Ez. Irakurten, Bai, irakurlea. zer? Irakurlea eta umea. Zer irakurten? Ipuin kontalaria eta... Oso ondo, hori bai! Oso ondo. Bale. Oso ondo. Bale. Zoragarri, Gure publikoen lehenengo hilara dana astoratute. Bai, Ikusi dutelako. Ikusi dute bai, hasieratik. bai. Bai. Rota. Hirurogeina puntu hau pasuek. Segurako maizulana egin dute, eskaini dute lehen biziko imintzio gilek, Jon Oier apunteak hartu dituzue ondo. Ia ba, orain zuek ere erakustaditxo bat ematen duzuen, haino hausio bestaldean. Zuek asmatzera, datozela bairu kontzeptuak. Debora! Eta lanak ondo banatu, eta... Orain dikera, hasi orain. Futboline. Bai. Ia bigarrena. Argazki kamara.
Erretratu bat. Analogikoa. Bai, eta zertan ari da? Desbeletan, argazkizek desbeletan. Ez? Markoa Venga, bero. jartzen. Argazki bat eskeitzen. Bai, Bai, eta- eta? Markoa Eta jartzen. zer dauka? Torloiu, klaboa. Bero, Ez? bero. Ez da Txintxeti, hiltzea? Bai. Txintxeti hori bai. Payasoa. Bai? Zirkoa. Payasoa. Eta? Akrobatista. Akrobata eta Ez? payasoa. Ea? Bero, beste nola. Payasoa eta bestea? Trizikloan. Pailazuta? Zer da? Malabarista, ez. Malabarista. Bota gehiago. Bero? Tiroli. Hori nor eskaitzen da. Ez, beste modu batera bota? Bota? Ai, trapezista. Hartu leku, oso ondo. Oier ja desesperoa jota trapezio bat marrazen ere hasi da. Ea, ikusten duten nola bait, ez da? Ondo, publiko den asmatzen deu pentsun, Venga, 2 berroi puntu. Talde bakoitzaren zat. Aino, hautsue, zuen txandare iritsi data, hartu lekua, zuek imintzio egile orain, urtzi doan bestaldean. Asmatze lanetan, denbora. Ia, banatu ondo lanak, itxaron, eta hasi lanean, orain bai. Estatua bat, Puentin egin. Estatua bat, oso ondo? untxia, Ez da untxia. katxagorria, katxagorria. Bai, katxagorri bat. Urtsa, bai, ondo. Dantzariak, Dantzariak. balsean aritu. Tangoa, Oso ondo. Tango dantzatu, bai. Oso ondo. 53 segundo soberan zenituzela, Hau da, hau, Bakizu tangoetan. Bai, bueno, Ez dakit. sartu behar da. Ah, bai? Bai. Bueno. Ondo, Ainoa eta Usue moldatu dibe bai, beste iru nogeina puntu. Bide batez, Nintzakarik hain? norbaitek tangorema dantzatu nahiko balu edo, Miluzeko plaza zabalik hemen, Baietz, gero, Bai, bai. Laster, eskerrik asko. Eroglifikoak orain, eta eroglifikoek asmatzen hasiko gara. Lehenengo, 2 eroglifikoak urtzi, eta Ibanentzat izango dira. Bai, prest? Ba, lehenengo eroglifikoak dio, herriaren gainaldean dago, bale? Kapo. Bale? Kanpo. Bai? Kanpoan. Kampo? Kanpoa. Nolako edapo? Kampo? Kampo. Kampo santua. Kampo santua, oso ondo. Oso ondo. Harridura txaloak, bai, Iban, kanpo santua. Kanpo hori ikusten genuen, baina berezitasuna, santua zen. Oso ondo. Kosta zaigu, baina erlijio Ondo, referentziak ondo. eta ikusi ditugu. Ondo. Kosta, iruditzen zaizu? Bueno. Iruditzen zaitu oso ondo ikusita ondala. Ondo, bigarrena, guazen denpora. Ez zait gustatzen, Box, bale? Box. eta zer da beko hori? Boxerra. Box baderantzunen zati, nor da bekue, Peio reparaz, bale? Zea besten du? Box, zer, bota zer? Boxeoa. Boxeoa. Bale? Ai! Zait gustatzen. Bueno, igual laguntzapur bat. Box. Esaten du, Charles erregeak inglesez hitz egiten du, eta kutsarik box deitzen dio. Eta Pello, bat, bite iru, Antxon. E-O-A, E-E-O-A, E-E-O-a, E-E, bale, zeo zer. Boxeo-a, eun puntu bikote zuentzat, oso ondo. Kampatu zaiz, zeo zer. Ba, bueno, Kampatu zaiz, boxe. zeo zer. Bueno, Jon Oier, ordur zuberi bai, Hori da. Bai, hemen Eskuzabal, ilazki dago. eskuzabal dabil. Aprobetxatu, berapenak. Venga, lehenengo eroglifikoa, mutilek, denpora. Berde-berdeak daude. Bi... Ze ikusten da. Bi berra... Bale? Bi... Bale, egin dira egiteta? Bale? Piperrak. Bale, Jon, oso ondo? Vale. Ze ikusten genuen? Pi, zenbakia berra. Pi berrak. Bai. Eta aldaketa eginda, B, P horregaitxik, piperrak. Berdiek edo gorrizek? Biek. Gorriak. Ondo. Nik ibarrakoak, Segituta. Bueno, danak, baina Danak. gero, bueno, bakoitza bere Espezialitateak, oso onak. Ondo, usue dau, galdetu neuri gernikeko piperra. Bai. Niri bai usue gernikeko piperra, bai ez da, pipertxu berde batzuk. Ondo, Jon Oier, ba oso ondo lehenengu, Ia bigarrena, Ozen. denpora? Jarri hor,
Bale? Launiko. Oso, ondo. Zer da, hau? Zer da, hau? Ardiak, B eta Niko txart lau aldiz. B eta lau Niko. Oso ondo. Eta publikoa sinetxe ezin da, baina mutila, baina mesedez. Ikerlaria... Errota asmatu ezin, baina. Bueno, hauek bai, 1 puntu! Nikoren kantuetako letrak ere eroglifiko xamarrako dira askotan, Zolarriak. Inmari txutxu, aietu matxa... Zesan nahi du? Jarrai dezala martxak eta rock and rollak. Aino hau zue, eroglifikoetan, onak? Bai. Bai eta erakutsiko dugu. Jolasa. Mai jolasean aritu zarete? Oso ondo. Ia, bana, hori den. Oso ondo. Lehenengo eroglifikoa, guazan denpora. Portuan daukat. Berro, ontza, ontz, Bale? A ber? Berra, belar, bale, eragiketekin. Bela baderantzun. Belaontzia. Bai. Eragiketak egin behar genituen, belarrari rakenduta, jainkoa genaukan, bela geratzen zaigu, ontzari akenduta, ontz eta ia inteligentzia artifiziala. Oso ondo. Belaontzia. Eroglio ere urduri dago, inteligentzia artifiziala hasi delako eroglifikoak sortzen. Kontuz, Da bere lana... Arriskuan. Arriskuan, eta igual gero... Hor dago, Iban. Ibanek lagunduko zu eroglio. Finikitoa dozein dan, miluzen, bai ez da? Ondo, eroglio lasai, momentuz, Bala, ino usue, eroglioa sarratu barik, bigarrena, denpora. Frogak biltzen ari dira. Bai. Kriminologak. Bale. Oso ondo. Kilkerrak, kri. Tximino, txibarik, krimino. Eta logoak gehien, kriminologoak, oso ondo. Zoragarri. Zema puntu? Eu. Bale, Gaizun beste. Gugatik bada, berreun ere eman, ez da? Ez. Aurrera egin aurretik zaztikitxo bat, muskizetik iritsi zaigu, komun publikoak dira bertan, komun publikoak leku askotan, baita muskizen ere. Eta hortxe kanpoaldean, komun hauetako baten kanpoaldean, badakizu nola funtzionatzen duten, atea itxi eta gero garbitzen dira barrutaldeak automatikoki. Kartelak dio, mesedez, itxi atea, erabili ondoren autolimpiatua egin dezazun. Zuk eta ez komunak, egia da autolimpiatua egitez gero, hobeto dela beti atea iztea. Autolimpiatu eta gero atea zabaldu. Baina esan nahi zuten, atea itxi eta komunak garbituko duia bere burua eta hori guztia. Muskiz. Oso ondo. Oso ondo da, unok bialdo esku. Kontua niri berbidali zidala lagun batek, ni miluzera eta mea jartzen du. Antxon Telleriak bidali digu. Eskerrik asko Antxon Telleria! Lanien dau beti! 24 zazpi. Eta lanea jarraituko dugu, eta kantuan. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Bikain, zorari. Wow. Ari dezigu lanak bilatzen, Soldata igoera bat merezizu, Bai, Iban? Merezi dugu? Konbenioak abertze esaten duen. Bide luzea, beste saio bada hori. Orain, gure konbenioak dio lehenbiziko eskua zuena dela. Eta asmatu beharreko, noski urtzi ban, hause, ikusi. Eta enuntziatua. Ai, ze zalaparta. Venga, biztu dira, lehenengo lehenbiziko ikurrak. Ze hitz eskutatu dugu hemen entzun. Popatik, eskua, zortea, dirua. Popatik? Popatik ematen dio, bai. Dakonak ez dakonari, popatik ematen dio. Bonita. Egize da? Bai, ala, bermio da. Erantxo eta bermio. Erne. Ondarruta lekeitxio. Batzuk biztu dira. Aurrera. Ze esan nahi du dutea hitzak baigorrin. Zalantza, tea, dotea edo doan. Zalantza. Zalantza zuek ere. Okerra da, errebotea. Doan. Ez da zuzena. Dotea. Dotea? Ba, ez. Epa. Tea da. Bai. Zalantza.
Ez, punturik banatu behar Bestearekin te batzuk. Letra bai. Zein da argazkiko hiriburua? Iruñea, Gasteiz, Bilbo edo Donostia. Iruña edo Gasteiz, esango nuke nahi. Pues Iruña. Iruña? Iruñea. Ze polita Iruñea. Oso ondo. Ai, ze zalaparta hori enuntziatua, erre batere agertu data, aurrera zabikote. Bai. Goazen? Nola jarraitzen du abestiak, entzun? Asmo guztiak. Asmo guztiak. Kantatu mesedez? Asmo Asmo guztiak. guztiak. Asmo guztiak, Asmo guztiak, ez utzi, edonoren pe. Diarretxaluek, zure esku daude. Claro, claro. Beste honetan kupela eta guztoko ikusten. Denetik jarri gara daukagu. Ze bikote, urtzi ban? Oendik. Oraindik ere? Bai. Aurrera ba. Zein da Esti Martinezen liburua, maskotak, etxeko animaliak, animalia domestikoak edo domestikazioa? Animalia domestikoak. Zuzen, Hau pastuek. oso ondo. I letrak ere. Agerian. Eta itxuratuta hau gau esaldia, urtzi ban. Ze ingo dugu? Segi. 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 Aurrera ba. Zer da? Otarraina, abakandoa, nekora edo zigala. Nik uste, otarraina da. Tarraina. Otarraina? Bai. Oso ondo. Ixa. Ai, ze zalaparta. Eta honen bestez, Txoriak kanta, untxiak salta, kontu ze ari dira, apeka bada ere. arraioak. Askatuko dugu, Iban, Txoina, txia. umeentzako olerki baten zatia da. Txoriak kanta, arraioak salta, Ez laguntzatxo bat. arrainak. Hortxe zalantzak, aurrera, Ai, txoriak. bikote, aurrera ba. Zein da ezkutatu dugun esaldia? Entzun? Abestu mesedez, Fabriketako sirenek. fabriketako zirenek. Bai, berriz ere publikoak kupela nahiago, tira, jarraituko dugu, Abestien bila. Honekin, honekin. Horreinik ez, Zalantza eduki dugun itzan. Ba, aurrera. Venga, guazen. Azkeneko hi. Argigarria izango da hau. Zein da atea jotzearen hotxa, kask, kask, tok, tok, kisk, kisk, edo Kas, kiski, kas, kaska. Kas, kas. Kask, kask. Kask, kask. Nor da? Esea da. Haudek. Plasta, arrainak plasta. Akaso, Templesti plasta. eskatu duzu, Bai. Ia ba. Saietuko, bera? Bota, Txoriak kanta, untxiak salta, arrainak plasta. plasta? Plasta Apazuek. komo dina zuentzat! Hau batzuek. Eta puntu sorta, interesgarria. Urtzite Iban, puntuei eutxita, komodina eskuratuta, Jon Oier iritsi da, erreboteren bat baina oso gutxi, ia zegoena aprobetsatzen zuen, bigarren eskua. Honela dio. Kantu jiran abestuko duzu. Abesti bat. Zein da argazkiko eskubalo jokalaria? Ester Arrojeria, Alba Menendez, Maialen Ziarsolo, June Loidi. Maialen Ziarsolo. Ez da zuzena, errebotea. Alba. Alba Menendez. Osondo. Bale, lehenengo puntuak, jarraitu egingo dugu. Jonet Oierrekin. Mordo bat agertu da. Nola jarraitzen du abestiak? Bai. Nagusitu zaitez. Oso ona! Abestuta! Ua, zugan! Zugan, bai? Oso ondo, baina aukerak eman baripe bai Jon oso ondo, Bai, zuzenean. Nagusitu zaitez. Hori. Askatzeko aukera, eskua? Ez. Nagusitu zaitez? Venga, jarraituko dugu. orain ez. Oraindik ez. Zenbat neurtzen du Iberdrola dorreak? 80 metro, 165 metro, 180 metro, 205 metro. Bilbon.
175. 175. Oso ondo. Asmatu. Wow. Hirukoa. I. Aurrera guez. Aurrera. Zein da argazkiko bertsolaria zeuen gaia dau? Basarri, txirrita, uztapide, pelorrota. Txirrita bakarrik ez da dut así que. Txirrita. Txirrita? Errebotea? Neskak? Pello errota. Pelorrota? Urtziban? Basarri. Basarri. Oso ondo. Hori bai. Ze guapo. Ze argazki polita, Ze guapo. Ba, eskua askatzeko aukera. Urtzite, Iban. Erantzuna asmatuta. Kantua da, esan dugu? Ez errez galtzeko, ez dugu askatuko, ez dugu saiaketarik egingo. Jon Oier, urrengo galdera. Zein da eskutatu dugun hitza? Begi gorriekin noa beti, mundua konpontzen du. Rabak txokolatea bakardi. Sofatik, etxetik, oetik, kaletik. Sofatik. Izazakara. Sofatik. Sofatik. Begi gorriekin noa beti, Ondo. mundua konpontzen du sofatik. Oso ondo. Rabak txokolatea bakardi. Zuz ikusten, Mi luze ikusten da sofatik. Kontuz. Nik mi luze ikusten sofatik? Gozo, Da nola ikusten sofatik hemen banau? Telebiztaren magia. Jon Oier, Aurrera. ba aurrera guez. Nola esaten da xolagabea, etxarriaren atzen? Xukerre guxexoa, zakerre guxexoa, sikerre guxexoa, xokerre guxexoa. Xikerre guxexoa. Xikerre guxexoa. A ber, birri esan ba. Esto xuxera! Errebotean eskak? Bai. Sukerre guzesua. Primera txilibitan, jasondo! Xoragarri! Baskatzeko aukera eskua. Ainoa eta Usu eta komodina jokoan. Eta hitz batzuk? Ingo dugu aproba? Esatuta. Ingo aproba edo ez? Ez. Jon Oier. Zein hitzekin jarraitzen du bestiak? Ametsak, indarrak, eskuak, bihotzak. Indarrak. Hori laguntza txiki bat izan da. Nik, igual ni pagarrak entzun dut. Zuzu entzun, ez da? Igual ni pagarrak entzun dut. Jakin dut, tranquilo. Bazekien. Bai. Jon Oier, askatuko? Zaiatu? Errondarik ez duzu galduko? Letrasko falta dire horrela baten. Ba beste bat. Zenbateko abiaduran, dabil odola gorputzean, 80 km/h, 100 km/h, 150 km/h, 160 km/h, zoragarria da galdera. Odola, ze abiaduratan dabil? 150 km/h. 150 km/h, ez da zuzena. Neskak? 100. Ez da zuzena. Errebotean. Urtziban? 170. Venga, esan egingo dugu, babai. Hori bai. Babai. Eza aldi askatzeko aukera? Bai. Bai. Alakinkiri kunkuru kanta, gu bezalakoak dira. Zuzena da? Zoragarri. Bi komodin. Beste komodin bat, Urtziban, oso ondo. Eta abiadura biziagoan orain, odola, gure gorputzean barrena. Egin hau xue. Ze ona, Bai. Egia da, gorputzatzetan motelago ere... Zuri bai. Nirean ez datelako, ez Nire dut bai. uste. Tira, abiada bizian askatu gara gau esaldia, hausi zuena. Eta enuntziatua, etxeko umeentzako ikasi. Ea ba. Ze urtetan, hasi zen Txiskola telebista programa, 1983an, 1985an, 1987an edo 1989an. 87. Zazpian, Neskak oso ondo. bai! Opakike. Unibertsitatean, ni segustan ikusten nuen. Bai, ez da? Super, Kike. Ikur gehiago eta entzun, jarraian atorrena. Luzaro egoten da, utzari begira. Goizero ikusten dut, zer ote dauka. Zein da entzun dugun taldea, Gatibu, Eskixu, Leiotikan edo Urtz? Eskizu. Alex kantuan, Ona, bai. Kosta zaida zeran, Zoragarria. Oso ona, Gitu Eskixuren kantu bat. zintudan, irri fartxu. Honekin, I eta A, eta aurrera. Nongo dantza tipikoa da, tarantela,
Italia, Portugal, Errusia edo Danimarka. Oso da, zentuarik. Neutroa bota dute. Bai. Italia. Tarantela, napolitana. Horrela zana bai. Portugesez? Tarantela. Ze bikote? Aurrera? Bai. Entzun hau. Guau! Zein marrazki bizi duren abestia da hau. Do re miren magia betizu unibertsolariak edo bere biziko espioiak. Unibertsolariak. Unibertsolariak? Guau! Oso ondo! Unibertsolariak! Oso ondo. Eze, agertu da? Unibertsolariak. Zein dugu bikote? Jarraitzu. Jarraitu, ba? Beti jarraitu. Ze musika talderen diskoan azaltzen da argazia hau erantzun nahi duzu zuzenean? Bai, Nirvana. Ikusi baitute, Na. Oso Duela ondo. gutxi agertu zen argaziko umea, ja heldu dela. Bai, 28 urte edo. Eta uste ez dute duela kobratu. eskubideak eskatzen eta Iban Duela berriz ere kobratu. lana daukazu hor. Erreklamazioetan eta. Eta zuek lana esaldi askatzen. Ez dugu ikusten. Etxeko umeentzako ikasi, aurrera. Nongo herritarrak dira xakelak, azpeitiarrak, azkoitiarrak, zestuarrak edo zumaiarrak? Bai? Azpeitzi. Azpeitiarrak? Ez? Zestua. Zestuarrak? Bigarren errebotea? Azkoiti. Azkoitiarrak, Oso bai! ondo. Eta komodoina irabazteko aukera daukazu hemen, Jon Oier. Saiatu besterik ez bada. Ba, aurrera ingo du. Bai. Nola esaten da kiskali, baztanen, txirigortu, zirigertu, errekitu edo kiskeldu? Errekitu. Errekitu? Ez? Urtiban? Kiskeldu? Kiskeldu? Ez da zuzena? Aziri gertu. Zirigertu. Hori bai. Ze politxe, Ziri gertu. Bai, hitz polita da. Mistika, mastika eta hortik aurrerakoak. Zuen esku. Umentzako ulerki bada. Hirugarren berbea. Ogia. Jon Oier ba, askatzeko aukera daukazu, saiatu nahi duzu, Zatuko gara. Venga, mez. Bai, eba. Aba. Mistika, mastika, jam, ogia, tortilla, pastela, jan. Zuzena da? Ez da zuzena! Oso gertu gabiltzen. Bai, bai. Baina, Uxue, zuek ere gertu. Urrengo ikurra. Zein da? Jarraian entzungo duzuen abestiaren markatu izenburua. Logeletako sabaiek hitz egingo balute. Zein da izenburua? Guretzat, guk eugarena, Sunday edo itzulera. Itzulera ez eta Sunday bez. Guretzat edo geugarena. Bai, bikote? Bai, a ber, zein. Guretzat. Guretzat? Ez da zuentzat, Urtziban. Gu geugarena. Geugarena! Eta esaldia askatzeko aukera. Askatuko dugu. Ia ba, hirugarren komodina lortzekotan. A ver, kisiko dugu. Mistika, mastika, ñam, ogia, tortilla, pastela, jan. Ñam! Ñam! Eta komodina jam! Hirugarren Oso ondo, Urtziban bikan, markagailuak onela geratu dira. 3 komodinak eskuratuta. Urtzik eta Ibanek 570 puntu. Jon Oier gertu ibili gara. 570, 550, Ainhoak eta Uxuek. Guau! Ia berdinketa 3 daukagu. Komodin horiek, baliogarriak izan daitezke. Baina, adi danok, Zein da zuzena? 11 kontzeptu, 8 zuzenak, 3 okerrak. Erantzun zuzena eskatuko dugu, eta oker erantzuten duena errundatik kanpo. Geratuko da, puntu asko jokoan, animo danok. Erne denak badakizue puntuak metatu egiten direla, taula guztia osatuz gero, 150 puntu jokoan. Lehenengo erronda, Urtziban, zeuk abiatzeko, korrikaren leloak. Euskaraz eta kitxo, pausoz pauso,
Klika, eman euskara elkarri hitzekin euskara zurea, euskaldun, abestu babestu, batzuk, bizi euskara heldu. Bale, esan. Korrikaren leloak. Batzuk. Batzuk. Osondo. 20. edizioko leloa entzun. Jon Oier, korrikaren lelo bat. Pausos, pauso. Pausoz pauso. Gosek korrikarako egindako letraren zati bada. Ez da Egindako leloa. abestiaren letraren zati bat, baina leloa ez da. Korrik horretako leloa badago hemen, gainera. Epa, Ainhoa Usue, Euskaldun. euskaldun. Ez nuen hori izan nahi. gure peletik Bilborako korrikan. Urziban. Leloa. Klika. Klika. Osondo. 2019an. Neskak. Hitzekin. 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 Azken ediziokoa. Bai. Urziban. Bizi euskara, heldu. Heldu. Komoinak ditugu. Bai. Zalantzak ditugu. Komodina. Komoin bat erabiliko dugu. Eta erantzun zuzen bat, eskaineko dugu trukean. Heldu. Heldu, 2007ko leloa. 3 eta 2. 3 zuzen. Bai. Euskaraz eta kitxo. Euskaraz eta kitxo. Osondo. 83ko leloa. Euskara zeurea. Eman euskal karrez, ez da gitu batzait. Urtziban. Euskara zeurea. Euskaraz, zeurea. Osondo. 87ko leloa. Ainhoa eta Usue. Erantzun zuzen bakarra dago, asmatuta, puntu denak zeuentzat. Eman euskara elkarri. Eman euskara elkarri. Zuzenat da. Eta zuzen Bai! guztiak agotu da 150 puntu! Oso ondo! Oso ondo! Urrezko puntuak, neskak. Bale, bigarren errondara goaz. Jon eta Oier. Egan egiten duten hegaztiak. Zeintzuk diren asmatu beharko dugu. Emua, mika, papagaia, oliagorra, pinguinoa, galeperra, oliargorria, aliota handia, kiwia, tukana, ubarroi handia. Egan egiten duten hegaztiak. Jon Oier. Mika. Mika. Bale. Fika ere esaten zaio. Ainhoa Usue. Kiwia. Kiwia. Ez du egan egan egiten. Kiwiak. Hegaztia da, baina ez du. Urtziban. Oiagorra. Agora. Oliagorra. Bueno, Zen. ondo. Jon Oier. Papagaia. Papagaia. Loritoa. Egan Egan egin egiten du, dezake, bai. Ondo. Urtziban. Tukana. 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 Oso ondo. Moko erraldoi eta guzti egan, bai. Jon eta Oier. Ubarroi handia. Ubarroi handia. Oso ondo! 3 zuzen oraindik. Galeperra. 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 Oso ondo. Migrazio luzeak egiten ditu. Bigalari trebea. Jon eta Oier. Oiar gorria. Oliargorria. Apasuek. Distantzia txikia, baina egan egiteko bai da. Komodina. Bai. Eta komodina erabiliko dugu, bada espada. Bada espada komodina. Eta komodinak. Erantzun zuzen Aliota, eskainita. argitu du 150 puntu, tabla guztia. Ederto. Ainhoa eta Usue. Keguia faltzeko, baina. 3. errondan. Erantzuteko neskak ondo pentsatu, Doraemon telesaileko pertsonaiak. Shizuka Minamoto, Nobisuke, Takeshi Goda, Muku, Tamako Nobi, Aizu Otome, Midori Yoshinaga, Miramoto Anderea, Suneo Hokenawa, Dorami eta Toru Sakama. Bota bat. Dorami. Dorami. Ondo. Ideke erraldoi. Doraemonen aizpa txikia. Shizuka Minamoto. Shizuka Minamoto. Nobitaren laguna, Crasha. Jon eta Oier. Suneo. Suneo. Suneo hau etxeku eganera, bai. Duneo, bai. Nobitaren laguna. Galdute dagoen bakarra neu, ezta? Ainhoa eta Usue. Takeshi Goda. Takeshi Goda. Eta Iban, hau da erraldoi. Takeshi, Bai. hori da. Hori da. Erraldoi. Bai. Urtziban. Komodina zega. Doraemon telesaileko pertsonai bat. Bai, komodina ez dut. Komodina ibiliko dugu.
Komoin erabiliko dugu errondonetan lasai erantzuteko, eta zuzena dauetatik muku, adibidez. Erraldoiren txakurra. Jon eta Oier. Hiru. Bota. Hiru eta hiru. Tamako nobi. Tamako nobi. Nobitaren ama. No. Aina bat ausue. Miramoto Anderea. Miramoto Anderea. Gu Miramonen gaude, bideo batez. Miramoto Anderea Shizukaren ama da. Zuzen bakarra. Nobisuke? Nobizuke? Aupa? Asma dakizuke, oso ondo. Nobitaren aita. Bideo batez, bueno, 150 puntu zuentzat, baina zuzenketak Aizu Otome Shin-chan telesailan agertzen da, Midori Yoshinaga Shin-chanen ama, noski? Ez, Misae, Midori Shin-chanen agertzen da behintzat, eta Toru Kazama ere Shin-chanen, naztu ditugu. Eskerrak bestela nukeren lo egingo. Markagailuak onela geratu dira, 870 puntu Urtzik eta Ibanek, Jonek eta Oierrek, 570, Zazpireun, Ainoak eta Usuek. Ba, ez dakit lorik egingo duzuen, baina Jon Oier, hauxe azkena milu zen. Bueno, ondo pasa dugu. Bai? Bai. Eta ez zarete, alferrik inorrez da etortzen ona, Ez. baina gainera bidean 200 euro ere eramango dituzue nora, zertara, Aukeratzeke oraindik. kafe antzokira akaso? Akaso. Aukera handietauz bai. Bai, ez da, ez da. ostegunero inbertsio funts interesgarria baita kafe antzokia. Aurrerantzen ere ikerlari eta ikasle, baina segi horrela, eta sare sozialetan ikusiko dugu elkar. Mutilek, mila esker etortziarren, hau pasu Bai, behar. bai. Ale. Buruz burukoan dira bebikote Urtzi eta Iban, veteranoak nolabait, erraz, eroso, Bueno, hiru komoinekin. Hor bai. Bai, ez da? Irribarre handi batekin, ondo. Hori bai. Eta Ainoa Uxue iritsi berriak, final Ia, aurrekora. kompetentzia? Ala, irribarre handi Bai, bat, ez bai, da? ondo. Egia da zuek larritasun batzuk ere pasaitu zuela tartean, baina final erdian gara, ondo, ez da? Bai. Pozik. Pozik. Ba, orain pozik, baina erne, batez ere, sokatira datorreta, badakizue erantzunak bizkor, zuzen aldela bota beharko dituzela, paso egitekotan ere, bizkor egin paso, ze sokaren abiadura etengabe bizkortzen joaten da, eta puntu gutxiagorekin, Ainoa eta Uxue, zuek zelkatu zaretenez, erantzuten lehenbizikoak zuek izango zarete. Ados, bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze ez izen dauka Bruce Springsteen musikariak? Paso. The Boss, zein da Suitzako dirua? Euroa. Frankoa, nola esango zenuke latinez, eperik edo datarik gabe esapidea? Sindata. Sine die, Euskal Herrian, 12 direnean ze ordu da Bruselan? Ordu batak. 12, zuriarekin batera ze kolore du Indonesiako banderak? Gorria. Zuzen, zenbat aldiz irabazi zuen xalak buruz buruko pilota txapelketa? Behin. Bai, Euskal Dantzetako zein elkarteri egiten dio erreferentzia EDB siglak? Paso. Euskal Dantzarien biltzarra. Nola esaten zaie errestan edo arrastaka ibiltzen diren animaliei? Narrastiak. Narrastiak, zuzen. Nork zuzendu zuen Laranja Mekanikoa filma? Stanley Kubrick. Zuzen. Nola izena du Bizkaiko Hego Uribe eskualdeko euskarazko herri komunikabideak? Paso. Geuria. Non itsasoratzen da Deba ibaia? Deban. Deban, zuzen. Zein euskal aktore izan zen Handia filmeko protagonista? Eneko Sagardoi. Zuzen. Zenbat G izki ditu Guggenheim hitzak? Lau. 3. Okerra da, zein lurraldetan zaude sopuertan baldin bazaude? Bizkaia. Bizkaian, zuzen. Zein da Euskaltzaindiaren goiburua? Emata zabaltzazu. Ekin eta jarrai, zein edarik egin zion kalte gozategirik Alambreak izeneko abestian? Coca-Colak. Azkenekoak, oso ondo. Zein hiritan jokatzen da Wimbledon tenis norgehiagoka? Paso. Londresen, eren egun astelena bazen ze egun da gaur? Zesan dugu eren egun. Eren egun astelena bazen ze egun da gaur? Zer? Paso. Zezkena. Oh. Zer. Hortxe geratu gara denak ere. Neskak zer? Ez que urduri jarri gara da ez dago entzun. Nire bizkortzen saiatu nahi zuei laguntzearen. Bai, urduritu egin dituzu. Ba, Bai, bueno. ondo. Inauzu horretarako da sokatira bai apurtxuet. Bai, nerbiak dantzan ibitzeko. Publikoak oso ondo pasadu. Bueno, neskak zen moduz, estrañatia biluzen. Oso ondo, Bai. Martxa hartzen ondino. Hori da. Urrengo izango dugu martxarako seguru, bai. Inauzu hau pasuek. Babikote!
Eta finalean ditugu, sokatiran nagusitasun osoz gailenduta, hala izan data. Urtzi eta Iban, lekua ondo hartuta, Miluzen. Bai. Bai. Bai, ez da? Eskertzen da, hemen dagoen giroa, babesa, somatzen duzu, eh? Bai, Bai. bai. Publiko zoragarria. Publiko zoragarria! Gaita, delaztegi agurdio! Ikusi, ja, irabazi bakarrik ez, showaren jabe ere egin dirata, Urtzi eta Iban. Ja, zakuaren jabe egingo bazinate. Orduan primeran. Primeran. Izan ere, gaur, jokoan ditugu, 24.050 euro! Upa! Zakua eskuratzeko gure amaikako egoki jarri eta urrezko galderari erantzun zuzen emon. Bai, ez da errez, Urtzi Iban. Bai. Amaika kontzeptuak eremu zuzenean kokatzen hasiko gara, bai ala ez, adi, munduko 50 jatetxerik onenen aurtengo zerrendan daude. Denpara. Central. Arrastoik ez, osea. Atrio. Tren isunatzeit bilbontzak. Horreita marretan. Arzak. Bai, Nerua. Edo bizkaikoa. Ez, jarriko dio. Ez. Den. Arrastoik ez. Ez. Diverso. Bai, Etxebarri. Etxebarri ere bai. Azurmendi. Baita ere. Mugaritz. Baita ere. Ikoyi. Bai. Elkano. 50 marretan elkano izan bakarra zokakera. Ez eman zio. A ver. Bai, estatu egingo dugu, amaikak erantzun da. Bostakatx. Munduko 50 jatetxerik onenen aurtengo Elkano sartuko. zerrendan daude. Endoko iragotakon bat. Bai, Zentzur handi. zentral hori, ez diat ezautzen denak. Mal. Zentral, eta azurmendik enduko diago. Vale. Lauakatx. Vale. Zehozte robetu dugu. Denpora gurtzen, eh? Nerua baietz pasako dugu. Vale, nerua baietz. Denere baietz. Denere baietz. Gautago matzen du. Eta ikoiek endu. Vale. Azken egiaztapena, Orduan, hau hemen izan ardit. mar segundo. Kano kendu. Elkano kendu. Eta nerua kendu, den kendu, azurmendi sartu. Eta zentral sartu. Ba, denpora. Aldaketak egin ditugu, Urtziban. Arrastoik ez. Eta urrezko galdera. Amaika hauetatik, zein bi jatetxe ez daude Europan. Denpora. Ikoiek dago bat. Eta den bestea. Erantzun dugu. Estemos? Arrastoik ez. Urtziban. Batzuk bai eta Batzuk bai, baina gero ezagutu bai, baina gero 50 marran artean dauden edo. Eta urten. Ongizkotan agian egon direlako be bai. Hori da. Urtziban. Zentral. Bai, ez, bai, ez, bai, ez, zibili gara, bai! Zuzena da? Nagusitasun osoz gainera, zerrendaren arabera, munduko jatetxerik onena hauxe delako. Etxebarri, Mugaritz. Euskal Herrian, zuzena da? Etxebarri, 4. postuan, Mugaritz 31. Diverso. Madrilen. Bai? Brontzezko domina, 3. postuan dago. Bai, Ikoyi. Zuzena da? 35. postuan dago, zerrenda honetan. Nerua.
Zezkoan jarri dugu. Zuzena da. Ondo jokatu duzu gainera? Bilbon Guggenheim Ingenier. Hori da. Ez dago 50. Ez dago zerrenda honetan. Honenen artean. Arzak? Bai, jatetxe ezaguna, Donostian. 50 honenen artean? Ez dago. Egon baita, noizbait, Den eta Elkano bai, eta Zur. baina Atriaz. Atrio Cáceresen ez dago 50 jatetxe onenen artean. Hortik aurrera kokatutakoen artean, Elkano ere ezezkoan jarri dugu, eta bai, Elkano 22. postuan dago, eta Den 21. Ba, maika hauetatik zen bi jatetxe ez daude Europan, galdetu dugu urrezko galderan. Eta Den eta Ikoji erantzun dugu. 1.000 euro jokoan. Biak asmatuta? 1.000 euro, Urtzite Iban. Zergaitik aukeratu ditugu, hauek biak? Bi jarri bertzialako. Batzuk bai, Europakoak bezagunak Gutxi bai, gora baina bera. gutxi gora bera, baina gero Ikoji bala japones antzian, ez? Baten dut, eta Den Eta Den ba. baita. Den ala ez den ikusiko dugu. Ondo. Den. Idazlean ordan, Den. Zuzena da? Oso ondo. Tokioan dago, Japonian, Zaiyu Hasegawa du sukaldari. Ikoji asmatuta 1.000 euro. Urtzite Iban. Izena? Ez dakit, Japoniarra edo, bebai? Bai. Baina Auskalo. gero abatzizketan igual da. Hori da, Justu hor, hori da. Ikoji, Urtzite Iban, 150 euro eskuratu ditugu, 1.000 euro irabazteko aukera. Ikoji, zuzena da? Londresen dago, Central Perun, Liman, oso ondo! lastima, baina bikote azte lana gaurkoan ere. Publikoaren maitasunak gain, 150 euro gehiago irabazi dituzue. 3 izarreko bikote aurki edabean, Zaparra euren